Amaia Kastojen baigorriarrak apurka bere pasioa ogibide bilakatzea lortu du. Plater barazkijaleak egiten ditu berak eta lagunek eskatzen zizkioten errazetak biltzeko sortu zuena Apetituon bloga. Eta gaur egun bere ikastaro eta sukaldaritza ogibide bilakatzea lortu du. Bere ibilbidea ezagutuko dugu berarekin. Arratsaldeon ikusentzuleok, gaurko saioa Donibane Loitzunetik. Agurtzen dugu Amaia Kastojenekin egoteaz gain, zendu berri den Miguel Arroyo gudariaren ibilbidea berrikusiko dugu gaurko saioan. Ongi etorri iparraldearen orenera. Miguel Arroyo bizirik zen Gernika bataioiaren azken gudaria Hilda Angelun ekainean 101 urte beteko zituen. Miguel Arroyo egiazko heroia. 2016an Gernika bataioiari buruzko dokumentalaren proiekzio publiko batean Baionan ikusleen artean zen, xutitu eta ura ere gudaria izan zela adierazi zuen, harridura, biziki handia eta nola. Angelun etxean ongi zaintzen zituen munduko bigarren gerla garaiko agiriak, Burgosen sortua, Bilbon bizi izan zen gero, eta 1936an erbesterat joan behar izan zuen amarekin. 19 urtekin Gernika bataioian sartu zen, Frantzian nazien kontra borrokatu zen euskal talde militar bakarrean. Claro que me acuerdo como si sería hoy. Si era yo el primero que entraba en la guerra. Y ellos detrás, todos detrás. Kepa Ordoki komandantearen hurbileko laguntzailea izan zen, Frantzian Gernika bataioiaren 5 gudari hil ziren eta beste 20 zauritu. El miedo sí, es normal, porque cuando entras y atacas derecho sin nada, que no ves nada. Aliatuak lagundu zituzten alderantziz ordea deus. Se decía que íbamos a ir a España. Helburua zen Franco agintetik kentzea, baina mundu bigarren gerra bukatzean aliatuek ez zieten laguntzarik eman euskal gudariei eta diktadurak 30 urte gehiago iraun zuen. Miguel Arroyo gudari zenaren ehorzketak Angeluko San Josep elizan eginen dituzte, helduden ortzegunean arratsaldeko 3etan, apirilaren 8ean omenaldia eginen zaio ere Gernikan, Euskal Brigadari buruzko liburua aurkeztuko delarik. Nik sortzen ditut egez eta barazkijaleak, sasoineko produktuekin baizik. Beti da nik gustatu izan zait sukaldatzea, gara etxean egezibitutara produktu honaren uste dut egespetua eta etxean ikusten dituen beti aitatxe, amatxi, ama, kontserbak egiten, baratzea egiten, beraz hori gitez banuen zerbaitzen. Amaia Kastorene baigorriarrak betidanik maite izan du sukaldean aritzea. Nera bezaroan gozoen eskutik egin zituen lehen urratsak, eta unibertsitate garaian gaztiekin esperimentatzen hasi zen. Etxeko baratzeko fruituak izan ditu bere sukaldearen oinarri, eta egiten zuena lagunen jakin miniturri. Anitzetan galdekiten zizkidaten egezetak, eta ora pentsatu dut ongi litaikela blog batean idaztea, baina pentsatzen nuen zirkulu txikiak geldituko zela, eta nahi gabe, zinez hori bultzatu gabe edo bilatu gabe, kanpoko eskaerak izan ditut pastelak saltzeko, edo telebistan irratian kolaboratzeko, eta gero enpresa bat sortu dut, chef pribatu gisa, eta beraz hasi naiz sukaldaritza tailexak ematen, eta jendearen zat sukaldatzen. Proposatzen ditut tailek finko batzu, hilabetean 3, tailek bat baigorrin, tailek bat lekun behin Garazi eskualdean eta bat Luson, Makea Luson. Eta gero tailek pribatuak ere, mandezagun nahi duzula zure lagunekin elkartu, ni etortzen naiz, elkarrekin sukaldatzen dugu zerbait ez ohikoa dena, gehienetan talde horientzat, eta gero momentu goxo bat partekatzen dute hori janez, eta gero chef pribatu gisa, ni etortzen naiz etxera, edo ez dakit gela batera, eta zuen otordua prestatzen dut, zerbitzatzen zaituztet. Hainitz interesatzen zait ere aspektu psikologikoa, elikadurarena, eta egin dut formakuntza bat arlotan elikaduraren psikologia edo emozioak eta elikaduraren arteko
arteko loturak, elikadurarekin ditugun nahasmenduak eman dezagun, edo gauza batzu ziturarik maiten nondik etortzen den, edo azukrearekin dugun adikzio bat. Uste dut gaina izela aztertzeko elikadurak ze trauma mota gordetzen alduen. Eta gero, nik bideratzen dut profesional batzuen gana, ez dut nik horren giltza, hori sendatzeko giltza, baina nahi nitzetan jendea konzentratzen da elikadurarekin duen arazoan, nahi du dietista baten ikustera noa, baina hori sintomoa da, elikadurarekin duzun arazoa, da beste trauma baten, edo ez dakit gaizki bizi izan duzun zerbaiten ondorioa baizik konpentsatzen duzu elikadurarekin, edo errefusatzen duzu jatea, zerbaiten adierazteko. Beraz, behar da joan iturgira, eta hori sendatuta gehienetan, sendatuta edo bederen kontzientzia hartuta, elikadura hobetzen da pixkanaka. Formazioz historialaria eta ogibidez geografia historiako irakaslea, gaur egun afizioa ofizio bilakatzea lortzen ari da. Lehenago ez nuen bat ere espero hortaz pixka bat bizitzea erez, eta eskifite, janen nuke 5 urtez, heldu naiz behartua izaiteran ere erakasle lana gutitzera. Jaz hartu nuen 180 bat, eta horretan 160 naiz, jana edo hastean dotzena bat ordu erakasten dutala baizik, eta niretzat horreka bat badut, guti gora bera erdia erakaskuntza da kolege batean, eta beste erdia sukaldaritza munduari lotutako gauzak dira, baina horretan ere erakaskuntza bada, eta beste aspektu bat da erakaskuntzarena. Nik uste hor ekilibroa dut, eta nahi dut mantenduak eman hori nera behekin, eta uste dut adin horretan direla ere gauza asko eraikitzen, eta gehiago maite dut erakastea gutiago egiten dutanetik. Bere ikastaro eta zerbitzuen berri Apetituon izeneko bere sare sozialetan eta blogean aurkitu daiteke. Norberarentzat edo baita norbaiti eskaintzeko ere. Jaz, iratzaki nintzen ego behi bainoren 10 egun lehenago, pentsatu za, baina hori opari polita izaten alitzateke, eta gehienetan jendeak nahi du oparitu pentsatzen du, unik gustatuko litzaioke edo. Eta urten, kristonak akasta izan zuen, izan ditut 60 opari txertel baino gehiago, eta beraz segurtatua dut, eta hile janitzetan jendea izaitea, eta hori ongi da, eta batek besteari aipatzen dio, eta gero pixkanaka jendeak ezagutzen nau, eta konten naiz, eta hasieran jende guztiak egiten zidan, zaila zela lanbide bat izaiteaz bazinuen jatetxe bat irekitzen, eta seguraski kostaldeko jendea izanen nuela bezero nagusi, eta hemengo jendeari ez zitzaiola interesatuko, eta jas kontrarioa da. Hemengo jendea da, ezagutzen dutan jendeak ere badira, eta ez direnak bat ere barazkijaleak edo, baina nahi dutenak beste zerbait ezagutu, esperientzia bat da, ez du jana zure bizia radikalki aldatuko duzula, baina dakizun zerbait ikastea ez da interesgarri, baina ez dakizuna deskubritzea bai, ustez. Eta Amaiaren hitzak gure eginez, jateko plazerra helburu, plazerrik gabe moralik ez delako eta moralik gabe ongizaterik ere ez, Apetituon Amaia Kastoreneren eskutik. Bilaka konpainiarekin amaituko dugu gaurko saioa. Dantza, musika eta antzerkia uztartzen ditu euren azken ikusgarriak, bezperan izenekoak. Baionan aurkeztu zuten berriki eta orain beste hainbat hiritatik pasako da. Ikusentzuleok ikuskizun eder honekin beraz, gure gaurko agurra bihar arte.